Badire urte batzuk, Igaraba berriro Bidasoa ibaira ailegatu zela. 20. mendean desagertu zen Kantaurialdeko ibaietan. Orain poliki-poliki itzultzen ari da. Espezie babestu izendatzeak eta ibaietako urak garbiagoak izateak lagundu dute Igaraba berreskuratzen. Ugaztun hauek arrainak eta karramarroak jaten dituzte batez ere. Agiz gautarrak dira, baina batzuetan egun argiz ikusteko aukera ere izaten da. Abenduan lehen aldiz ikusi genuen Igaraba familia hau, ama eta 2 ume. Umeak ja hunditu dira, amaren tamaina bera dute, eta segurazki amak agudu utziko ditu eta umeak independizatuko dire. Bidasoan, Igarabek hainbat animaliekin habitat partekatzen dute. Hegaztia unitzen bizilekua da. Bertzeak bertze, urzozo trebea. Edo kuliska txikila migratzailea. Urte guzian bertan bizi den buztanikara horila ere behatu daiteke. Edo Martin Arrantzale dotorea. Fauna behatzen ari garenean, ohartzen gara zenbat zabor, plastikok batez ere, izaten dire ur bazterretan. Aipatu bezala, Igarabek karramarroak jaten dituzte. Irudi hauetan, ikusten alda bazterreko loi eta ur lasaietan karramarroak bilatzen eta jaten. Igarabak igerilari trebeak dire, eta baita ere jostalariak. Jostetan denbora luzea ematen dute, umeak batez ere. Zakurkumeak edo katakumeak balira bezala aritzenen di jostetan, baina hori bai, uretan, igerien. Nola disfrutatzen duten ikustere gozagarria da. Bi umeak 11 minutu jolasean egon ondoren ama etorri da, eta 3 ur bazterreko landare tartean gorde dire.